Miren Josune Arizundo Kulturako Foru Diputatuak Amorebietako Orue Zentroko belaunaldien arteko landegia bisitatu du. Landegia hau da gaztea programaren barruan egiten ari da. 18 eta 30 urte bitarteko gazteak parte hartzen ari dira Amorebieta Etxenoko Orue Zentroan ITG irabazi asmorigabeko erakundeak garatzen duen belaunaldien arteko bizikidetza eta lan ekimen honetan. Auzo landegiak uztailaren 17tik 30 arte egingo dira. Udako programa honetan parte hartzen duten gazteak profil desberdinetako adinekoekin bizi dira, bai eta lan egin ere. Adinekook hauek dira, Orue Vacaciones, Respiro para Personas Cuidadoras programakoak eta Igurko Orue egoitza egoiliarren talde batekoak dira. Landegiak iraungo duen 15 egunetan bi kolektiboek zenbait jarduera egingo dituzte elkarrekin. Jolasak, talde dinamikak, irteerak, prestakuntza saioak, gimnasia eta abar. Aldi berean, programan parte hartzen duten gazteek aisialdi eta abentura jarduerez gozatuko dute. Hala, atxeden hartuko dute mendekotasuna duten pertsonak zaintzeko lanaren ostean. Bizitan zehar, lantekiko arduradun eta parte hartzaileek erakutsi diete Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura Saileko agintariei zelako jarduerak garatzen dituzten belaunaldien arteko ekimen honetan.